Eta, gazteen erabileraz, 10 bat galdera denbora baldin badaukago egingo diegu, eta horiei buruz hitz egitea eskatuko diegu, haien ikuspuntua eta eman da. Lau herri horiek edo lau eskualde horiek hauek dira, Arabako Errioxa, La Pueblako ikastolakoa, eskualdeko ikastola dana, Bilboko San Adrianeko eskola, edo institutua barkatu, Irungo Tokialai institutua, eta Tolosako Horixe institutua hau ere eskualdeko institutua dana. Eta gazteak hemen ditugu, rotuluak hori ikusiko dituzue, 3. eta 4. Nire aldetik hasita dire Uxue Ibainet eta Andima Beitia, haiek Asak ikastolakoak, Arabako Errioxakoak. Nire ondoan Ander eta Asier, Ander García eta Asier Pradera, Bilbokoak. Hango izkinean urrutian dituenak Mai Sanz eta Clara Esbeldun, Irungoak. Eta tartian Ane Garmendia, barkatu gaizki idatzita daukagu, eta Imanol Irazuztabarrena. Esplikatuko dizuegu pixak, nondik datorren edo aldez aurretik zer egin den. Inguru hau ez da momentu honetan 8 gazte hona ekarri eta gaiaren inguruan hizketan jarri, baizik eta aurreko lanketa bat egon da. Ikastetxeetan, adinontako gazteek erreflexio edo hausnarketa saio pare bat egin dituzte gazteen euskararen erabilerari buruz. Eta horietan, aritu dira, hainbat galdera izan dituzte, eta aritu dira horretaz komentatzen hizketan. Eta bi saio horiek batian gehiago zentratu dira eskola barneko hizkuntza erabileran, eta bigarrenean gehiago zentratu dira eskolatik kanpoko erabileran. Baliatu diren dinamikak ikastetxe gehienetan, guztietan ez da berdina izan, baina izan da Word Cafearena edo guk solastruka ditu genuna, eta dokumentazio guztia jardunaldien bukaeran Ulibarri infon jarriko dugu zintzilik. Nahi baldin badezue dinamika ezagutu, baten bat interesa zen baldin bazaio horri erabili, ezagutu dezan zein den dinamika, eta baita ere nolako galderak erabili dituzten haien hausnarketa hortan. Hausnarketa hortan, batez ere nahi genuen esan, pixat haien ikuspuntua ezagutu, haien iritziak azaldu zitezen, haien artean ere konpartitu eta azartu zitzaten, hausnarketa hori sustatu, eta neurrian batean ere gaurko mahai inguru hau prestatu. Esaten dugu, ez dakit datuak, begibiztan irakurtzeko moduan dituzuen, saiatu geha lau eskualde soziolinguistiko ezberdin kokatzen, eta egingo dizuegu, hoien deskribapen oso azkarra ezagunak izango dituzue, datuak begibiztan asmoa genuen dokumentazioaren barnean sartzekoa, baina azkenean hori kolatu zaigu. Baina, batetik bidazoa beha daukagu, eskerrian daudena, zuen eskubia, han, gutxiora bera, Irunen, Euskaldunen eguneko 40 da, eta azken 15 edo urtetan 10 bat puntu zehozer igo da. Baina, hor, nolabait, eguneko 40 populazioaren eguneko 40 euskara ezagutzen badu, etxean erabiltzen duen portzentaia gutxiora bera eguneko 10 izan daiteke. Hori da, euskaraz dakienaren eguneko 40 batekero ez dauka, edo oitxurarik, edo ez dauka aukerarik, gehienetan aukera izango da, euskara etxean erabiltzeko. Bilboandiko egoera, datu azpimarragarri batzuk, izan daiteke ezagutza gutxiora bera eguneko 24an dagoela, eta etxean horietatik eguneko 70 batek ez duela etxean euskara erabiltzen, edo ez duela erabiltzeko ohiturarik. Arabako Errioxan ezagutza momentu honetan gutxi gora bera eguneko 21 batean egon daiteke, 15 puntu ia irabazi dira azkeneko 15 urtetan, baina errealitatea da gehiago hiztunak bat direla, baina hiztun familiak edo oso gutxi direla, eta hiztunen edo hizkuntza ezagutzen dutenen eguneko 80 edo ez duela etxean euskaraz aritzeko aukerarik. Eta Tolosaldean, bestelako errealitate bada, 2 eren baino gehiago dira hizkuntza ezagutzen dutenak, eta 2 eren horietatik ia gehienek badute euskaraz aritzeko aukerarik etxean. Karakterizazio erokor bat, PowerPoint hau ere web horrian jarriko da, eta datuak ere berriko izan dituzue. Eta besterik ez baldin badago, hasiko gehiagia, pixka bat galderak egiten. Orduan,
Lehenengo galderak batez ere egoeraren deskribapena jartzen dute. Orduan, hasiko gara galdetzen nolako hizkuntza erabilera ikusten duten haiek haien inguruan, inguru hurbilean, haien inguru hurbileko gaztengan. Eta lehenengo da hori, hain zuzen ere, zuen ikastetxeko gazteak, ikastetxean euskaraz aritzen altzarete, egoera guztietan berdin, zein egoeretan bai, zeinetan ez, norekin bai, norekin ez. Denek berdintxu, ala jokera ezberdinak sumatzen dituzue, azaldu pixka bat. Dena den, galdera hemen usten dugu momentu batean kongelatuta, eta bai hainbat ohar hizketan hasi aurretik. Lehenengoak, eskerra eman gazte hauei, oain arte egin duten lanagatik, ekainean egin zuten lan, irailean ere aritu dira honetan lanian, eta batez ere hemen egoteagatik. Zuek badakizue, tokatu zaizuen halako foroetatik pasatzea, ez da erresa, halako foro formal, eta irakasle jendearen aurrean jartzea, eta are zailago sortatuko zaie haiei, gazte izan da, baina erakutsi dute orain arte ardura eta formalidade handia eta seriotasun handia eta heldutasun handia eta seguro gaude orain ere hala egingo dutela, ondo egingo dutela. Bigarrena, insistitzen dugu, haiei komentatu benien ere, adituak zer esaten duten, irakasle jendeok zer pensatzen dugun gure artean askotan hitzein deula, lehen ere hasierrek ere ala aipatu du, ezta? Baina gazten iritzia askoz gutxiagotan entzun deula. Eta testigantza zuzen hauek denontzako oso aberazgarria direla eta guretzat benetan interesgarri sortatuko zaigula zer esango diguten hori. Hirugarrena, eskatzen digula pixka bat hitzeitea edo kontatzea batez ere haien ikastetxetan atera zan hori. Bilatu ditugu lau testu inguru ezberdin eta segurazki bakoitzak errealitate batetik, bizipen batetik hitz egingo digu, ikuspuntu bat emango digu, baina danak dira baliagarriak, dienak dire nolabait gure egoeraren aniztasunaren adierazle, eta zuzen ere horregatik ekarri ditugu lau zonalde bietatik. Eta beste bat eskatzen diegula, ikastetxean atera dana kontatzea, baina momenturen batean ere eskatuko diegula usartzea haien iritzi personala edo haien bizipen personala kontatzea. Eta azken oharra, eskatzen digula erantzuna xabal-xamar ematea, ez zibiltzea lotxaturik, lasai aritzeko, kontatzeko, ikusten baldin badute zehaztasunak eman behar direla, baina bardurak egin behar direla, beldurrik gabe. Espaldin badugu denbora 10 galderak egiteko, ez ditugu egingo, baina hortan lasai aritzeko. Eta, oain ja, berriz ere, galdera errepikatuko dugu, eta hori da, gogoratu. Ikastetxean, zure inguruko gazteek, euskaraz aritzen dira, bai ez, zein egoeretan bai, zein egoeretan ez, gazte guztiek berdin jokatzen dute, edo ikusi daitezke gazte ezberdinak, pixka eta saltzea. Eta hortan, eskatuko dizuegu hasiera batean Bilboko ekitzeitea, bigarrenean Irun, hirugarrenean Errioxakoak, Lapueblakoak, eta bukatzeko Tolosa. Eta joango behatxan ordena pixka bat antolatzen orduan, zueziko zean behar. Hasier. Egunon. Guk San Adrianeko institutuan ikaslek ez dute haien artean euskaraz hitz egiten, irakaslekin soilik hitz egiten da, eta hori komentatzen da, gero irakaslekin ere, gero eta gutxiago edo igual klasean bai, baina gero errekre orduetan eta ez dutela beti irakaslekin ere euskaraz hitz egiten, eta, denek antzeko jokaera daukagu denok, ez dago salbuespenik eta ez da denok egiten dugu antzeko. Klarak edo Mailik erantzun duen? Kaixo egonon horrena. Nirunen euskera eskolan dela ez da asko haitzen. Ikasleen artean euskera ez da ia erabiltzen, igual bada jende puntuala, behaiekin euskera ez daitzen dela tarela, inon normalian ez da euskera hitzen. Eta irakasleekin, beraiek eskatzen dutenean eta horrela euskera ez daiteko, euskera ez daiten da, baina normalean irakasleekin ere bastante gutxi hitzen da euskera. Eta hori, ez da, eskola barruan ez da ia euskera entzuten. Momentu puntualetan eta horrela, baina bestela ez da euskerarik entzuten. Bukatu zuen?
La Pueblakoek. Guk ere ez dugu euskera hitz egiten, oso gutxitan irakasleekin eta galdetzen dute bai. Baina bigartean eta klasean, patioan, edo zen lehenetan gaztelera da entzuten duen eskaintza bakarra. Eta Tolosan? Egunon denoi, gure eskolan egoera erabat ezberdina da. Gure eskolan, gure instituton normalena euskera zeritzea da. Arraroa da norbait erderaz entzutea jolastokuetan. Gure inguruan euskera da nagusi eta arraroa da eta zaila egiten zaigu erderaz jardutea, bai eskolan eta bai eskolaz kanpo. Bigarren galdera, euskararen erabilera, baina ikastetxetik kanpo izango litzateke. Eta galdera bestela oso antzekoa da. Aritzen altzarete, egoera guztietan berdin, zein egoeretan bai, zein egoeretan ez, norekin bai, norekin ez, denek berdintxu ala jokaera ezberdinak zumetzen dituzue. Eta berriz ere eskatzen dizuet, pixkat, nabardurak baldin badaude, esango nuke, erabili dugun dokumentazioan, udan ziar eta zuek jasotakoetik, zenbait herritan, igual nabardura batzuk ere badira, eta lasaitu zuen ez esplikatu jokabide ezberdin horiek, edo egoera ezberdin, edo personen jokabide ezberdinak. Orduan, guain bai eskatzen dizuetala pixkat orden aldatzea, hasi mesedez Errioxarrak eta Pueblakoak, eta gero Bilbotik segitu den. Egunon guztioi, eta esan behar dena da, klasean barruan, ez baldin badugu hitz egiten, kanpoan noski ere, ez dugula hitz egiteko. Batzuk saiatu egiten dira, hemen komentatu dut Eskuernaga inguruan ere hitz egiten dutela, baina ni adibidez Errioxan bizi naiz, eta han ez daukagu aukerarik euskeraz hitz egiteko inorekin, eta ez dute normala ikusten norbaitekin euskeraz hitz egiten badu. Eta hori, gehiengoa ez du hitz egiten euskeraz, eta hori da guztia. Kaixo, gu gure institutuan ia inork ez du ikastetxetik kanpo euskaraz egiten. Hori bai, esaten dute agurtzeko bakarrik. Eta ere esaten dute ez dutela euskaraz hitz egiten, ohitura ez dutelako. Eta ere esaten dute herrietara joaten direnean eta hori laguneiken bai egiten dutela euskara. Segitu mesedez Tolosarrak. Kaixo, egunon, hasi baino lehen esan behar dugu ez gara Tolosa bertakok, inguruko herri txiki bateko gala, eta beraz gure herritan euskara da normalena, norbait erderaz entzute badeu, arraro begiratzen unako izateka behar eta bestela gu euskaraz egun normaletan eta dena. Eta bukatzeko Irundarrak? Ikastetxetik kanpo gehienetan gaztelera entzuten da. Baina hala ere, geroz eta gehiago entzuten da euskera. Hori nire ustez edo nire ikuspuntutik. Baina hala ere, ikastetxean ez bali bada asko entzuten, kalean zer esanik ez. Baina, depende ere egoera eta zeren adibidez, udaletxeak prestutako ekintza batean partizipatzen bali duzu, han euskera entzutea errezagoa izango da, kalean baina. Orain arte batez ere egoera deskribatu egin dugu. Herri batzuetan gehienetan edo ia beti euskaraz egiten dute, beste batzuetan gehienetan edo ia beti gazteleraz, eta guain pixkat galdera da zergatik, ez? Zergatik zer dela eta aritzen zarete euskaraz edo erdaraz, eta zergatik egoeretan aldaketak baldin badaude zer dela eta batzutan bai edo zer dela eta batzuetan ez. Eta orain hasteko eskatuko diet Irundarrei hasteko. Gehiago erdera itzen da, nik uste dut, otxuraz aparte, ez delako oso, ez dakit, ez gaudelako otxuta euskera zaintzea eta ez gaudenez, euskera zaintzera, orduan ez gaudenez otxuta hori itzera, guk ere erderara jotzen dugu zuzenean, horrela itzen dugulako eta nik uste Klarak esan dena geroz eta gehiago itzen dela eskolan darlak geroz eta gehiago eskatzen digutelako euskaraz ez eitea zen geroz eta esfortzu gehiago egiten delako euskaraz ez eiteko
Eta orduan geroz eta gehiago haitzen dugunez, pixka gehiago erabiltzen dugu eta horrela, baina hala ere nik uste dela jendearen influentziagatik eta horrela geroz eta erdera gehiago erabiltzen dena. Zeitu mesedez Tolosarrek? Gure ingurun euskara erabiltzeko joera hau betidanik herri txiki bat izanagatik edo euskal ingurune baten jaio gara, beti etxean erabilian hizkuntza euskara izan da, kalean ere beti lagun artean euskara erabili izan dugu, eta pixka bat etxeko hizkuntza horrek bultzatuta eta eskolan erabili behar izan horrek bultzatuta, kalean ere euskara ibiltzeko ohitura izan dugu beti. Errioxako itxan da? Gu ez dugu gure zonaldean euskaraz hitz egiten, gehien bat amezkuntza ez dugulako, gaztelania da. Beraz, etxetik ikasitakoa gehien bat gazteleraz hitz egitea da. Ohitura falta ere ikusten da, inork ez du kalean lagunen artean edo hizkuntza ikotzat hartzen. Eta hitz egiten saiatzen batzara, jende asko ez dizundo ikusten begiratzen eta orduan besteek ere bultzatu egiten zaituzte gaztelera jotzeko. Bilboko itxan da? Guk Bilbon ere ez daukagu lagun artean eta euskaraz hitz egiteko ohiturarik. Ez dakit izango den jende gehienaren ama hizkuntza gaztelera delako edo. Batzuek komentatzen dute euskaraz hitz egiteko dituzten aukerak ere ez dituztela aprobetxatzen, nahi arrebekin edo egin dezaketelako euskeraz, baina ez dutelako aprobetxatzen, ez dutelako nahi edo itura falta edo alperkeria edo ez dakit. Pasako geha, bueltatuko geha pixka bat deskribapenera. Orain arte deskribatu dugu zein den egoera eskolako erabileran eta beste personekin eskolan zaudetenian edo eskolatik kanpo. Momentu honetan bueltatuko geha erabilera personal edo ditu dugu zertara. Hori da, aisialdian, zuen kasari zaretenean irakurtzen, telebizio ikusten, musika entzuten, edo ikuskizun batera juteko aukera egiten dezutenean, pixkat, zein hizkuntzatan aritzen zarete, zertan erabiltzen duzu hizkuntza bat, zertan bestia, eta zer dela eta pixkat. Hor duzue, mesedez, hasi Tolosakoak berriz ere. Gure aisialdiko denboran telebista ikustean da musika entzutean beste hizkuntzatan ebai aitzea. Aldiz, irakurtzen euskara da gehiago tiratze dugu. Eta bideojokotan da interneten ebai erderaz dio. Ez da horako euskaran baliabide nahikoa. Zinea eta antzerkietan da, zinea erderaz ikuste dugu normalen, eta antzerki eta kontzertuak euskaraz beti. Zein mesedez pueblakoak? Gure kasua antzekoa da, baina antzerkiak eta hori gure zonaldean ez dago euskeraz gauzak egiteko aukerak. Eta orduan gehiengoa erderaz da, batzuetan telebista ikusten dugu euskeraz, baina adibidez badaude herriak ETB-a edo ez dutela aurkitzen, eta adibidez Araban daude. Bastidan batzuk ez dut aurkitzen adibidez, nire dakidana. Eta orduan gehiengoa erderaz egin behar da. Naita ez, erderara jo behar duzu edo zer egiteko. Oain Bilbon mesedez. Gure kasuan, lehen esan dudan bezala, ez dugu euskara aitzialdetan erabiltzen, baina bai musika entzuteko eta kiroletan eta hori euskaraz entzuten dugu, baita teleberria ere eta zuentia ere euskaraz jarri dugu. Eta bukatzeko Irun? Gu, telebista ikustean gehienetan gazteleraz ikusten dugu euskeraz, gure ustez ez dagoelako programaziorik
gure adinetarako adibidez, marrazki bizionak badaude txikientzako, baina gero ja gaztentzako programak ez. Gero musika entzutean, bietan, baina oso ezaguna da Irunen adibidez Euskadi Gaztea, jende askok entzuten du. Gero irakurtzean, irakurtzen duen jendeak gazteleraz. Eta, euskeraz gutxiago, baina hala ere badaude liburu asko eta interesgarriak direnak. Bideojokoak gazteleraz. Internet, tuentia euskaraz jarri daiteke, orduan badago jende deixente euskaraz dakana. Eta zinea, antzerkia, kontzertuak, pues depende. Gehienetan zinea gazteleraz, euskaraz nik dakidanez ez daude pelikula asko. Eta kontzertuak, pues, ez dakit, kilometroko kontzertuak, pues, euskaraz, noski. Baina horretaz aparte, gazteleraz suposatzen dut. Eta arazoa, ez dakit, da gehien bat euskaraz ez daudela guretzako telebista programazioak edo horrela. Nire ustez hori da gehien eragiten den faktorea, baina bestela hori. Lehenengo etapa pixkat bukatutzat eman dezakegu eta zorionak eman nahi dizkiet. Oain arte ondo, sondo aritu dira eta inor ez da trabatuta gelditu eta hori merito dira. Bigarren etapa bati ekingo diogu. Oain saiatuko gea pixkat, oain arte egungo egoeraz aritu geha eta oain saiatuko gea pixkat bilakaera bat. Oain arteko ibilbidean olako izan duten eta hemendik aurrera zer ikusten duten. Orduan, 3 galdera ingo ditugu. Eta lehenengoa da, eta gazteago zinetenean, 6-8 urte, 11 urte esaterako, gehiago edo gutxiago aritzen zineten euskaraz, eta aldaketarik izan baldin bada, azaldu pixka bat zergatik. Adibidez Irundik, gero Bilbo. Irunen gutxienez, txikitan, nik uste, ez dakit, 3-4 maila arte gutxi gora bera, jende gehienak, guztiak esaterren, euskaraz egiten duela, nahiz eta gurasoak ez euskaraz ongitze egin, betire txikia garenean gurasoak beti saiatzen dira gurekin gutxienez hitzak edo euskaraz esaten, eta eskolan erabiltzen den hizkuntza bakarra delako, txikitan denak euskaraz egiten dugu. Gero, azten joan ala, lehen hezkuntzaren bukaeran edo, jendea gero ez da gehiago hitz egiten du erderaz, eskolan ematen hasten delako, jendeak gero ez da gehiago ezagutzen delako, eta gurasoa, nik uste gero ez da gehiago erderara bultzatzen dutelako, ez beti baina gehienetan. Eta ja, DBH hastean, beste eskola batzuekin elkartzean, eta horrela, dena erderaz da zen. Ez dakit, igual da, beldurra gaizki geratzea jendearen aurrean euskaraz egiten behaztu, edo ez dakit oso ondo zergatik, baina gero ez da gehiago txikitako euskarari asko galtzen da nik uste dut guztiz. Etxean euskara hitzeiten baduzu, igual pertsona horrek DBH-en igual gehiago euskara hitzen du bestea baino normalean, ja behin adin batetik aurrera jaz da euskara kasi entzuten. Gure kasua nahiko antzekoa da, txikitan eta eskolan eta gehiago egiten genuen euskaraz, uste dut, gure artean eta horrela, baina gero ez dakit arrazoiengatik, beste eskola batzuetakoekin elkartzeagatik edo kanpotik telebista eta hori ere dena erderaz dagoelako gehien bat, eta hori euskara gero eta gutxiago erabiltzen joan gara, eta hori komentatzen da, gero eta gutxiago erabiltzen joan garela eta pentsatzen dute oraindik eta gutxiago erabiliko dugula hurrengo urteetan. Guk betidanik egin izan dugu euskaraz, baina aldaketa nabaritzen da. Geroz eta erderarako joera gehiago hartu bai da urteak aurrera joan ahala. 6-8 urterekin adibidez, seguruenik erderaz ere ez genekien.
orain berriz eskolan egindakoaren ondorioz edo lehen esan bezala telebistaren ondorioz edo ikasten joan gara. Eta hori dela eta geroz eta joera handiagoa dugu bai guk eta bai inguru honetako guztiek erderara jotzeko. Aldaketa hori esan bezala telebistaren edo eskolaren ondorioz izan da. Eta hori pertsona guztiegan ikusten da, nahiz eta askok saiakera egin hala ez izateko. Guk txikitan ere asko zeiago hitz egiten genuen euskera. Txikia garenean ez dakit ikastolan ikasitakoa da euskera hitz egin behar dela, eta kasu gehiago egiten genuen. Baina handiagoak gero gaztelaniaz hitz egiten zuten, ez dakit, garrantzitsuagoak zirelako edo. Eta orduan, jendea euskera utzi eta gazteleraz hasi zen hitz egiten, handiek egiten zuten egiteko. Egia da ere, gurasoek eta euskera hitz batzuk ere esaten zizkietela umeak ginenean aldiz orain jaun gazteleraz bakarrik hitz egiten dugu. Eta Galdera bat. Hau pixkat gainera ja personalagoa da. Norberaren ibilbide personala pixkat kontatzea eskatuko dizuegu. Orain arte inguruan zer ikusten dezuen, baina noain eskatzen dizuegu pixkat osatzen geha, eta baten batek erabakitzen baldin modu zeikia bere esku dago, baina eskatzen dizuegu pixkat zuen hizkuntza biografia personala saltzea hori da. Zein izan da, edo zeintzu izan diren zuen lehen hizkuntzak, txikitan etxean jaso dezutena, eta noiz hasi zeate beste hizkuntzak ezagutzen eta erabiltzen eta pixka bat. Tolosako egia zeo zer esan duzu alde horretatik, baina nahi baldin bat zuek hasi eta gero ja Bilboko gana etorriko geha. Ni adibidez, nire ama hizkuntza ingelesa da, nire gurasoak kanpotarrak direlako, baina gero 2 urterekin haurtzaindegira joeten hasi nintzen, eta han euskara zen ikasi nuen bigarren hizkuntza. Gero ja haurrezkuntzatik kanpota hori dena gaztelera ikasten hasi nintzen, beraz biak batera barneratzen hasi nintzen. Eta gero denok komentatu bezala lehen hezkuntzan euskara askoz gehiago erabiltzen nuen, irakasleak eskatzen zutelako edo beste gauza batzuengatik, baina behin DBH-era iritsitakoan euskara ia ez dut erabiltzen. Depende gainera ze pertsonekin, zeren badago jende puntuala badakizula beraiek beti aritzen direla euskaraz. Orduan haiengan hurbiltzerakoan euskara ateratzen zaizu, baina gero beste lagun batzuekin edo oso erdaldunak diren pertsona batzuekin gaztelera atera eta beti gaztelera zeratzen naiz. Nire kasa bastante desberdina da, txikitatik nire amak euskara hitz egin dit, nire amataiak. Erdera ikasi nuen, hori hasten danean eskolara erabiltzen egia esan. Hori 5-6 urterekin hasi nintzen erderaz hitz egiten, eta guain, ni betienek euskara hitz egin dut, eta guain DBH-en darla nintzenean, jendearekin erlazionatzeko darla gehiago gaztelera erabiltzen hasi nintzen, eta guain etxetik kanpo gehiago erabiltzen dut gaztelania euskara baino. Nik lehen esan bezala nire ama hizkuntza eta etxean erabilitako hizkuntza euskara izan da. Txikitatik euskara erabili izan dut, bai eskolan, bai etxean, bai kalean. Gerora erdera gaztelera ikasi genuen eskolan. Horrek bultzatuta erderaren influentzia nabaritu da gure erderaz hitz egiteko joeran batik bat. Baina oraindik ere euskara da nagusi nire inguruan.
eta euskara nagusi izaten jarraituko dela uste denik. Gu orain arte Alegiko ikastetxean ibili gara, han elkartutako guztik herri txikitako jendea izan gara, eta beraz euskara eta baserritarren euskara izan da gehiago. Baina guain lehen urtein, Tolosa etortzekin batea influentzia gehiago ikideu, eta hainbat esaera ez da esan molde batzu sartzen hasi garderaz, baina nik uste oraindik euskarakin jarraituko dugula. Neu Bilbon jaio nintzen adibidez, eta jaio nintzenetik Erriosara joan nintzen bizitzera. Nire amak ez daki euskeraz, eta orduan etxean erderaz entzuten nuen. Nire aitak euskeraz daki, eta horrek uste dut onura ekarri zidala, eta kalean ere erdaraz entzuten nuen. Orduan nire lehen urteetan nekien hizkuntza uste dut erdara zela bakarra, eta gero ikastolara joatean gutxika ikasten hasi nintzen euskara, eta azkenean badakidala uste dut nahiko kontrolatzen. Ni 3 urte izan niduen arte gaztelania bakarrik ikasi nuen, enekien euskeraz, ez eta Araban bizi nintzen. Gero ikastolara joaten hasi nintzenean euskara ikasi nuen, eta asteburu eta aukera nuen denbora guztietan kanpinera joaten nintzen. Bertan euskal inguru batean murgiltzeko eta euskeraz ikasteko. Orain askoz hobeto dakit euskeraz, eta ikastolan euskeraz ikasten da denez oraindik euskera. Nire ama hizkuntza ere euskera da, etxan beti egin dut euskeraz, baina hori ikastetxean eta jendeak erderaz egiten zuen ez eta gazteleraz ikasten joan nintzen, eta lagunekin gero eta euskera gutxiago egiten dugu, eta hori familiarekin eta beti euskeraz, baina hortik kanpo lagun artean eta pertsona puntual batzuk enduta, gaztelaniaz egiten dut. Nire kasuan, nire hizkuntza gaztelania da. Nire gurasoek ez daukite euskaraz hitz egiten, eta familiarekin gehien bat gaztelaniaz hitz egiten dut. Eta ikastolan ikasi nuen euskaraz hitz egiten, eta, hori gero guzti. Oain berriz ere bueltatzen gara zuen inguru hurbilera, zuen eskola inguru horretara, eta zuen belaunaldiko jendea gertuko jendearen gana. Eta eskatzen dizuegu pixka bat aurre ikustea. Nola ikusten duzue etorkizuna. Hemendik 3-4 urtetara nola irudikatzen duzue zuen burua, zuen belaunaldiko jendearen burua. Gehiago berdintxu ala gutxiago erabiliko duzu euskara, noiz norekin eta zertarako gai, zer dela eta ez, hasi pixat bain Bilbokoek egingo dugu hemendik ara eta handikona. Gure kasuan, San Adriango Institutuan, gehienek esaten dute berdin jarraituko dutela, aurrerantzean, irakasleekin euskaraz hitz egingo dutela derrigortuta daudelako, eta ikaskideekin batez ere. Zer ez. Eta gero ere, talde txiki batek esaten du, ega ikastarorako komenigarria dela euskaraz hitz egitea eta horrela egiten dutela. Gure zonaldean denetarik dago, jendeak batzuk esaten dute ez dutela erabiliko, ez duela esertarako balio, eta beste batzuk esaten dute euskal zonaldeetara joango direla ikastera geroago, eta orduan han kaleko euskera edo gehiago ikasiko dutela, eta lagunen artean ere hitz egingo dutela, eta orduan pauso bat horrela emango dutela. Tolosaldekoak? Gure eskolan nindan inkesta baten arabera, hemendik aurrea berdin jarraituko dugu, edo euskara jatorragoa eginez, eta euskara erdarak gutxiko sartu zitze egiten. Eta irundarra?
Gure eskolan esan zuten, jende gehienak kanpora joan dut ikastera, eta orduan askok pentsatzen zuten gutxiago erabiliko zutela. Baina hala ere, bazegoen talde bat esaten zuela kanpora juterakoan erabiltzeko gogoiago izango zituztela. Orduan, sin más. Bueno, oain arte batez ere erabilera zaritu geha. Baina gaitasuna zer hitzein zenuten ikastetxean eta galdetu genizuen zuen momentuan, ea ikusten zenuten zuen ikastetxeko ikasleek euskaraz ondo eta eroso aritzeko gaitasun nahikoa badutela, ea nola ikusten dezuen. Ea egoera guztietarako bai, egoera batzuetarako ez, ea zailtasunen bat ikusten dezuen, sentitzen dezuen, ea zuen artean profil desberdinak bauten dauden, pixka bat azaltzeko. Orduan, nahi baldin badezue, guain hasian izkin hortatik eta torri eguntzak. Nik uste dut gehiengo gaitasuna, soberan dakala. Jendeak euskera gehienak etxetikan, baina bestela eskolatikan jendeak badaikela euskera zitzeiten, eta zailtasun bakarra dela ez dagoela gogorik hori zitzeiteko, eta hau praktikan jartzeko. Baina galdera berez, jendeak gaitasuna eta hori daukan, nik uste dut baietz eta soberan bizializateko euskera zenion hori, ez da jendeak ez du egian errexago ibiltzen da gaztelaniaz, atxuagoa delako edo, eta jendea gustarago ibiltzen da, baina euskeraz behin hasitan ikuste dut, erosago izango ditzatekela denak euskeraz egitea, zer ikuste dut gaitasuna soberan dela. Gure inguruan ere gaitasuna nik uste soberan dagoela, edozer gauzetarako, bai lan mundurako, bai lagunartean aritzeko, eta gaitasuna soberan dago, egia da geroz eta gehiago aditzen dela gaztelania, baina jendeak soberan du gaitasuna nahi adina eta nahi duen lekuetan hitz egiteko. Nik uste dut gaitasuna baino gehiago ohitura dela gure ikastolan, gaitasuna bai badago, baina ohitura soilik klasean ari garela. Beraz, klasean ari garela euskaraz hitz egitea errazagoa egiten da ohituragatik, ez gaitasunagatik edo. Atsedenaldietan aldiz ikastolan ez dago ohitura euskaraz hitz egiteko, beraz gaztelera jotzen dugu. Gaitasuna egon arren, ohitura ez dagoenez ez hitz egiten. Gurean ere gaitasun nahikoa dagoela uste dut. Batzuek esaten dute euskara menperatzen dutela ulertzeko eta hori ondo, baina gero hitz egitean kostatzen zaiela ez egizangoen gaitasun kontu edo ohitura falta. Eta hori beste batzuk esaten dute euskara dakitela nahikoa soilik kurtsoa pasatzeko, edo ez dutela beste erabilerarik ikusten, eta hori. Oain arte zuen belaunaldiko, zuen inguru gertueneko jendea zaritu gea, baina noai zabalduko dugu pixo bat fokoa. Eta ez beste zuen adineko gaztea, baizik eta herriko edo auzoko jendeak, oroa, eskolako kideak kenduta, horiek nola jokatzen dute hizkuntzarekin. Euskaraz aritzeko joera dute, eskribatu pixka bat zein den hizkuntzaren erabilerari dagokionez, egoera zuen herri edo auzoan. Eta mesedez, bilbotik hasi pixka bat. Gehienek esaten dute herri euskaldunak dutela, hemendik Tolosatik edo joaten direla eta bertan euskaraz hitz egiten dutela beraien lagunekin eta baina gero beste batzuek ez daukate herri euskaldunak eta bertan ez dakite euskaraz eta horregatik ez dute euskaraz hitz egiten. Gure kasua ere antzekoa da, baina adibidez euskaraz ez jakin arren norbaiti edo kamiseta, euskararen aldeko kamiseta batekin edo zerbaitekin ikusten bazaituz kalean, igual lagun
ezagunek edo txantxetan izan daiteke, baina esaten dizute kendu hori edo eta batzuetan ez dugu guztiz ondo ikusten hori, eta orduan gaztelera bakarrik nahi dutela ikusten dugu batzuk gure aldetik. Gure ingurunen denak euskaraz hitz egiten, ez da bestelako hizkuntzarik eta beraz leku guztietan dagozen momentutan dena euskaraz. Irunen berdin, baina gaztelerarekin. Entzuten den gauza bakarra da, nik esango nuke euskara kalean entzutea gehienetan nahiko arraroa da, baina gero dendetan ere bai, zu denda batera sartzen baldin bazara, hola da esaten dizutena eta ez kaixo, eta nahiz eta zu beraiekin euskaraz aritu, beraiek gazteleraz erantzuten dizute normalean, beraz gaztelera da gehien erabiltzen dena. Bueno, euskaren erabilera areagotzeko hainbat ekimen egiten dira eta azpenek ezagutu dituzue orduan, orain berriz ere iritzi pertsonala eskatzen dizuegu. Eta hor ekimen horiei buruz zer deritzozue? Beharrezkoak iruditzen zaizkizue, zergatik, zertarako, egokiak, interesgarriak, erakargarriak, ezagutzen dituzuen artean zeintzuk iruditzen zaizkizuen hoberenak, ondo funtzionatzen duen baten bat aipatu dezakezue, eta zer dela eta izan duen arrakasta, pixkat komentatu dizue, ez da nahi baldin baduzue egiten hasi. Jarduerak euskeraz normalean ez dute, udan eta horrela arrakasta gehien eukitzutena, nik uste udalekuak, solas-jolas eta horrelakoak izaten dira. Eta, udalekutan nik uste euskera asko erabiltzen dela, ez da jendea urte osan zehar gaztelera zaritu, udalekutara joan da, ez dakit, otxura edo ez dakit osan duzergatik, jendeak normalean euskera ez egiten du. Gero urtean zehar, eskolariek eta horrela ez da inbeste aktivitate, jendearentzat ez da inbeste aktivitate egoten, baina egoten direnak estraeskolarra, eskola kirola eta horrelako gauzak, normalean nik ez dakit euskeraz izaten diren, ez dakit, normalean aukeratzeko bat ez dut euskera edo gaztelaniaz, eta nik uste dut gaztelaniaz askoz jende gehiago parte hartzen duela euskerazketan baino. Euskararen erabilera areagotzeko ekimenak geroz eta gehiago dira. Beharrezkoak ote direnala ez agian bai. Interesgarriak dira, nire ustez behintzat erakargarriak izan daitezke jendeari, baina honen inguruan arazo bakarra dago. Euskararen erabilera areagotzeko ekimenetara etortzen den jendea dagoeneko egunerokotasunean euskara erabiltzen duena da. Eta nik uste hori dela arazoa, alderantziz izan behar dukela. Erderaz edo gaztelaniaz hitz egiten duenak etorri beharko luke ekitaldietara, hark behar duelako bere euskara bultzatu. Guk ere ikastolak antolatzen ditu hainbat ekimen, ikastolak eta inguruko herrietako taldeek, baina gehienak ez dira oso erakargarriak. Gehien bat gaztelaniaz daudenak aukera gehiago egon da erakargarriak direlako. Ez da... Nik uste dut ekimen hauek beharrezkoak direla, baina gutxi izaten direla edo ez direla nahiko erakargarriak gaztelaniaz dauden beste aisialdiko gauzekin edo beste ekimen batzuekin lehian aritzeko. Udalekuetan eta
udaleku ugari antolatzen dira euskeraz, baina ez dut uste ere euskera ez da egiten ikastetxean baino gehiago Bilbo aldean behintzat. Eta hori, nire ustez beharrezkoak dira, baina gehiago eta interesgarriagoak beharko lukete. Bueltatzen geha pixka bat galdera personal batera. Berriz ere usatzen geha. Estimatzen dezuen lagun bat edo lagun talde bat, euskara gehiago erabiltzeko edo euskara erabiltzen jarraitzera animatu nahiko bat zenute, zer esango zenioke, zein arrazoi emango zeniokete hori gomendatzeko? Igual hemendik hasiko zeate. Bueno, pues nik esango nioke euskara hizkuntza polita dela, eta zaharra dela ere, eta oraindik bizirik iraun duela, eta pues gehiago egin behar dugula bizirik irauteko eta pues animazio. Gure zonaldean zaila da norbait euskara biltzera konbentzitzea, baina saiakera egin daiteke. Hori lortzeko esango nioke aukerak zabaltzea da, lanerako aukerak asko handiagoak direla beste hizkuntza bat jakinda, eta gehiengoa garen esan dutena, hizkuntza zaharra dela, ezin dela galdu, eta behin eta berriro entzun dugun txapa berdina. Nik esango niokena izango litzake hizkuntza zaharra dela eta erabiletzean galdingo dela, eta ez dut uste pena bezionik olako hizkuntza bat galtzea hainbeste kostatzen gero sortzea eta denaren erabiletzea. Ni esango nioke pena merezi dela, zeren orain arte iraundu badu, zergatik ez du gehiago iraundu. Eta gainera, ez bakarrik ikasteko, baizik eta jendearekin komunikatzeko, jende askok badakierako eta behin martxa hartuta, ja aurrera joaten delako. Amaitigia azkeneko galdera. Gero nahi entzulen artean batek zeo zer galdetu nahi bali badu, ekarriko dugu. Eta bezei gabe, esan ea zerbait gehitu nahi duzuen edo zerbait azpimarratu nahi duzuen baina artezatakoaz. Nik uste eskolan egin dugun galdeketan tarla asko aipatu den gauza dela jende, gehiengoak nik uste Euskal Herriaren alde darregola eta horrela Euskal Herria gero asko hitz dutela darrela, baina hitz egiteko momentuan euskaraz dagoela bat ere presente. Agian pertsona bat daiteke, kamisetarekin edo ez dakizte, Minon gero, hitz egiteko momentuan da, jendearekin komunikatzeko momentuan hori dena galtzen dela eta zuzenean erderara jotzen dela, horri kasurik egin gabe. Nik berdintxu gehitu nahiko nuke, esan nahiko nuke jende askok esaten duela eta goresten duela euskalduna dela, asko esaten dute arro daudela euskalduna izateaz, baina kalean, berarekin egotean, berarekin hitz egitean ikus daiteke erdera dela nagusi, eta arrotasun hori ez duela erakusten arro dagoenik, esan bakarrik egiten duela euskalduna dela, gero euskera ez duelako erabiltzen. Nik esan nahiko nuke, hemen Arabarrioan orain hasi garela pixka bat ere euskara gehiago erabiltzen, denok ez dugulako jarrera berdina euskararekiko, baina bai egia da asko batzuk hasi direla gero eta gehiago hitz egiten. Nik esan behar dut, gurean gaztelaniarekiko ohitura
oso handia dela eta zail ikusten dudala ohitura hau aldatzea, ze jendeak ere ez dauka horretarako jarrerarik, eta gero esan behar dut, gure institutuan euskararekiko sentimenduak nahiko kontrajarriak direla edo, batzuk errudun sentitzen dira, euskara galduko delako ez dutelako haiek hitz egiten, eta beste batzuei berdin zaie euskara galtzea edo ez dira bat ere errudun sentitzen, eta hori. Galderaren bat edo bat dagoela entzulek egindakoa. Minutu bat besteik ez daukagu, orduan segurazki bakarra izan beharko du. Eta laurdenetan bukatu behar genuela eman, ez biztautan egin. Galdera zure, orain arte oso ondo indezue, primeran haitu zeate, galdera batzu gutxi gora bera espero zen dituzten, beste batzu sorpresa izan dira, baina nagoek bai diela erabat sorpresa. Orduan, haber nola moldatzen gehan. Oain arte egin dizuegu atrako eta oain ja atrako bikoitza. Denei, esaten du. Helduek zuei euskaraz hitz egin dezazuela eskatzen dizuegu. Guk egiten aldugu. Zer iruditzen zaizue gure jokabidea? Segurazki minutu bat edo igual behar dezue pixat pensatzeko. Txatu pixka bat eta nahi duenak. Erantzun dezake. Nahi dezuen bezala erantzun esaldi batekin edo luz erantzun nahi baldin badezue, ja zuek ikusten dezuen moduan eta nahi duenak erantzuten du, denek erantzun baldin badezue ondo eta bestela Guk uste dugu helduek askotan eskatzen digutela guri euskara ez diteko. Nik uste dut helduek, nik pentsatzen dut atxona mone gutxi, gehiago, beraien garaian euskara ez zintzen erabili, eta orduan beraiek euskara aurrera atera zuten, eta orain euskara eskatu, behar baino, eskatu egiten dago hitz egiteko, eta ez dugu hitz egiten, orduan nik uste dut atxonamunek gehiago eskatzen gutela hori hitz egitea, eta helduek gehiago gurasoek eta horrela, askotan esaten dute euskara ez egiteko, ez dakit, nedutarako guk euskara ez egitea, binon gero nik uste dut beraiek ere bai, ezakit lanean edo lagunekin edo ez direla euskaraz ari, normalean ez beti, baina normalean gurasoak beraien artean ere ez direla euskaraz ari, nahiz eta guri beti esan euskaraz egiteko eta orduan nik uste dut influentzia ez dela oso ona. Gure iritze gure ustez gure ingurun denak euskaraz egite baina hirugarren adineko die gerozta gutxiko dinak euskaraz hitz egiten. Helduen artean bai hainbat familik erderara gehiago jotzu da, bai migrantek edo dielako, eta beraien artean nik uste erderaz gehiago hitz egiteko heldu lanen daula. Gure zonaldean euskaraz hitz egin behar dugula esaten digutenok, gehien bat irakasleak dira, eta beraien artean orduan euskaraz hitz egin beharko dute. Eta guraso gutxi batzuk ere badaude euskaraz dakitenak, adibidez nire kasuan, nire aitak badaki, eta askotan nire anaiari euskara zerbait galdetzen dio, eta berak erderaz erantzuten du, gehien bat ohituraren gauzatik. Ikastolan bakarrik dugu euskara, eta orduan ikastolatik kanpoz dugu erantzuten. Irakasle
irakasle batzuek egiten dutena da hemen uste dut aipagarria, guri izaten digute euskaraz egiteko askok, denek, eta haien artean batzuk erderaz egiten dute. Guri gertatzen zaigun gauza bera gertatzen zaia haien artean ere ohitura falta eta beraz haiek hasi beharko lirateke euskaraz egiten eta guretzen, eta hori. Beste galdera personal bat, eta oain arte bezala nahi baldin badezu erantzun, eta nahi ez baldin badezu erantzun nahi, isilik geldituta. Badira, Uxue eta Andimari, Ander eta Xierri, eta Klara eta Mairi uste diela. Eta galdetzen dizuete, elkarren artean nola egiten duzuen. Baina, Ane eta Imanolek ere erantzun dezakezuen. Gure artean beti gaztelaniaz hitz egiten dugu, nirentzako batez ere errezago delako, eta ikastetxean ere eta institutuan ere gaztelaniaz hitz egiten dugu, baita ikasketa kontuei buruz ere euskaraz badaude, eta... Gu orain arte gehien bat gaztelera erabili dugu, baina azken aldi honetan ez da egitzergatik, baina euskara da erabiltzen hasi garen hizkuntza. Gure artean beti euskara erabili izan dugu. Lehen esan bezala beti etxean jasotako hizkuntza euskara izan delako. Gubiok kuadrilla berekoak gara eta azken aldi honetan kuadrillan artean euskara erabiltzen hasi gara lehen baino gehiago eta ondorioz gubion artean euskaraz aritzen gara gehiago. Berriz ere galdera personala, baina hau La Puebla eta Bilbokoei. Nola ikusten da euskara etxeetan gurasoengan? Gauza bera, erantzun nahi baldin badizu ondo, Nire etxean ikusten da nahi dutela euskaraz egin, baina adibidez nire ama ez daki eta saiatu egiten da. Dakiena egiten dut eta ez dakiena aitari edo eskatzen dio laguntza batzuetan. Eta aitak gehienetan euskeraz, eta nahiarekin beti gazteleraz. Nire etxean aldiz, amak etzekin euskera, ikasi zen pixka bat, aitak ikasi eta aztu egin zuen. Eta orain batzuetan euskaraz hitz egiten du, eta gehien bat hitz egiten du atzerrian gaudenean. Nik etxean beti egin dut euskaraz eta horrela jarraitzen dut, bai gurasoekin eta bai nebarrebekin, baina gero institutoan dauden besteek, ez dakit zenbat izango diren etxean euskaraz egiten dutenak, badaude familia batzuk gurasoek badakitenak, baina ez dut uste normalean euskaraz egiten dutenik. Beste galdera bat, nahi dia pixka bat hemen aukeratzen. Tolosa ez ezik besteentzako. Konturatu altzarete, naizta hizkuntza zaharra izanik, inguru batzuetan hizkuntza bizia eta komunikatzailea dela, merezi duela, zorionak eta horrela jarraitu. Bai, konturatu gara, baina ohituegatik eta hori gaztelaniaz hitz egiten dugu.
Nik uste dut horretaz kontziente garela ni esonaldean, orain hasi garelako pixka batenok euskeraz hitz egiteko ahaleginak egiten. Bueno, pentsatzen dugu, bai, konturatu gara, hori askotan, nahiz eta hori zarra izan, toki askotan, pilo batek, erabiltzen dela eta hori, eta hemen dago adibide bat, eta aparte, Euskal Herri osoan, dela toki asko euskera oso presenta dagoena, nahiz eta hizkuntza zarra izan dari, eta pena bada gure ustez, bakarrikan toki puntual bat zarra izate hori, eta zorokorrean. Tolosarrei, tolosaldekoi horixekoi. Ez omen zarete tolosarrak, inguruko herri txikiagokoak baizik. Nongotarrak zarete eta tolosarren aldian euskara gehiago erabiltzen alduzu ezuek? Ni alegiarra naiz, hemen 3 kilometroan herri batekoa, eta han Tolosa baino askoz gehiago erabiltzea, euskera. Han presente dagoen ia hizkuntza bakarra da. Gaztelania han ia emigranteak kenduta inork ez du hitz egingo, seguruenik, gazteleraz. Euskera da gehien hitz egitenena, eta han ez dute arraro begiratzen euskaraz hitz egiteagatik, alderatzen baizik. Ni Baliarrain naiz, Baliarrain Tolosatik 7 kilometrote dago. Ehun biztanleko herri txiki bada, eta nidakitela gintzat familia bate bakarrik hitz egite berderaz, osea, denak euskeraz, eta egun normaletan da dena. Bilbo bezalako hiri handi batian nahi duenak hautzila dezake euskaldunerik? Bueno, pues, hemen jartzen duen bezala, hiri handi bat da eta bai aurki dezakegu euskalguneak, adibidez ibilaldia eta euskarazko antzerkiak ere daude. Baina egia da ere ez dugula bilatzen eta horregatik ez ditugu ikusten. Beste galdera bat, La Puebla, Bilbo eta Irungoentzako. Zein erreakzio konkretu, zein komentario edo keinu topatzen duzue euskaraz lagunekin hasi ezkero edo topatuko zenukete hasiko bazinete? Ze nolako erantzuna edo ze nolako erreakzioa? Zaila. Pentsatu pixka bat, erantzuteko moduan baldin bazaudete, bestela beste bat emango. Bueno, lagunekin euskeraz hasiko bagina, uste dut aurkituko genitu euskela aurpegi keinu arraroak eta kasurik ez egitea gehien bat. Gu euskeraz hasiko bagina lagunekin, seguraski pikutara bidaliko ziguten ez dakitelako euskera eta orduan ez dutelako ez ulertzen. Mai eta biok bi gauza ezberdin pentsatzen ditugu, nire ustez hasieran gazteleraz erantzungo zuten, baina euskeraz insistituz euskarara pasako ziren, baina Maiek uste du segituan euskarara pasako zirela eta erreakzio berezirik ez ere egongo. Igual oso ardura den pertsona batekin, keinu arraroen bat aurpegian, baina bestera ez dut uste. Bueno, beste galdera bat hau ere errexan. Guztiei, nahi duenak erantzuteko. Esaten du, orain da zuen aukera. Aurrean dituzuen guztiak irakasleak dira.
zuei aholkuak eman eta eman aritzen diren garenak. Orain da zuen txanda, emain duzue aholkuren bat. Nola jokatu beharko genuke erabileraren gai honekin? Ze irakasle mota jarrerak ekartzen dizue gogo euskara egiteko? Zein jarrerak kentzen dizue gogo guztia? Minutu bat pentsatzea. Komentatu pixka da benekoarekin eta baten horrekin lotuta dago, eta igual errexago izan daiteke erantzuten hasteko esaten du. Nire eskolan beti euskaraz hitz egiteko txanpada ematen egoten naiz. Zein pentsatzen duzue honelako irakasletaz? Aurreneko galderari buruz, ez dakit zer esan behar genioken irakasleari. Egia esan nire ikastetxean bada irakasle pare bat euskeraz saiakera eginarren asmatzen ez duena. Baina bada baita ere irakasle asko saiakerarik ere egiten ez duena. Beraz, ez dakit zer litzaiteken hobea, euskeraz saiakera egiten duen irakasleak barkamenak eskatzen dizkigu beti, baina gutxienik saiakera hori eskertzekoa da ikasleen aldetik. Guk euskeraz klase ematea nahi izaten dugu beti, eta ez jakinarren saiakera egite horrek poza ematen du askotan. Bigarren galderari dagokionez, zuek bakitzue gaztek beti zuen aurkako ditu dela, orduan esate bat zuen euskaraz hitz egiteko, guk orduan da enpeño jarriko dugu, beste modu batera hitz egiteko. Gure ustez, ari baldin badira irakasleak denbora guztian euskeraz egiten esaten, euskeraz hitz egin, eske kontra egingo dugu. Berak esan bezala ez dugu euskeraz egingo, eta beste moduren bat bilatu behar da euskera naturaltasunez ateratzeko. Guri ez baldin bazaigu ateratzen, jokuren batekin edo beste aktibitateren batekin atera bat izango da. Eta gero, aholkuren bat botatzekotan, guri ere, gure aurrean euskeraz egitea. Zeren, bado irakasle batzuk gure atzean ibiltzen direla denbora guztien euskaraz hitz egiteko, baina gero beraiek ere gaztelera asko apoiatzen dira, gaztelera asko, esan molde asko erabiltzen dituzte klasean, eta horrek ere kontra esan egiten du. Eta ondorioz ez dakigu zer egin. Ni ez dakit zergatik, baina euskeraz hitz egiten dugun klasea da gaztelera. Da gazteleraz hitz egiteko klase bakarra, aukera daukagun bakarra, eta da euskeraz hitz egiten dugun klase gutxitako. Beste kurtsoetan ere, haude frantseseko klaseetan euskara erabiltzen dutenak, baina irakasleak euskara ez dakilako da. Eta ez dakit. Txapan sartzen duten irakasleiek, ez dakit, gustatzen zaigu lehenengo ordu laurdena galtzen dugulako. Baina nire ustez, eraginkorrena izango litzake, gehiago jarrera hobeago izatea edo irakasle gazteleraz hitz egiten diogunean ez entzunarena egitea, euskaraz hitz egin arte.
duten irakasle horiek, ba, ez dakit, hori ez dut uste modu oberena deni, baina ez dut ere beste modurik ikusten, hasi. Eta bukatzeko beste, azken galdera uste dela, espaldin badu bat hemen paperen ardian galdu. Hau personala ez ezik intumo xamarra ere bada. Orduan, gauza bera, ikusten baldin baduzue erantzuteko moduan zaudetela ondo, eta bestela, zuen erabakia. Guztiei, noiz erabiliko duzue, galdetu dizuetenean, epe laburrerako azaldu duzue, 20 urterekin inguru. Baina nolako bikotea bilatzen duzue? Seme-alabak izatean nola hitz egingo diezue? Zein eskola motatara eramango duzue? Nolako Euskal Herrian nahiko zenukete? Jarri zenuzten prospektiba zian? Berriz ere esaten dizuet, epe luzean jartzen zaituztete, igual ez duzu erreflexio egin, batek egina baldin badauka, ba, igual erantzun dezakera, igual ez da momentu honetan. Inora espatzen alda? Bueno, ba, esan duen moduan, reflexio hori ni momentuz ez dut egin. Seme-alabak baldin baditut, suposatzen dut ere euskeraz egingo dio dela. Eta hor ere ikusten dut zerbait oso kuriosoa, ze normalean da, etxeetan ikusten da, seme-alabari, edo seme-alabei eta txakurrari beti euskeraz egiten duzula. Eta gero besteen artean erderaz entzuten duzula. Eta beti deitu pizka bat, atentzioa eta ez dakit. Nik handima bezala, nire seme-alabei, izan ez gero, euskaraz hitz egingo diet, ikastelo euskaldun batera eramatea, zaretu naiz, aukera dut gintzat. Eta bikota ere euskaraz jakitea, eta ez baldin badaki, hala. Galdera guztiari eginda daude eta berriz ere eskerrak eskatzia, edo ematia besteik ez da.